gezurretan ari da Mario Fernández, eta isilik bezain gezurretan ari dira ere bere atzean PNV eta PP. Kutxabanken privatizazioa ez da derrigorrezkoa, lapurreta bat baizik. Ez dago inungo araudi Europarrik Kutxabanken privatizazioa derrigortzen duenik, Europako hainbat herrialde eta estatutan kutxa publikoak mantendu egiten dira, eta hemen ere posiblea da Kutxabank 100% esku publikoetan mantentzea. Posible da eta gure ustez guztiz beharrezkoa da. Zergatik, Kutxabank da guztion aurrezkiekin, kasu honetan, BBKaren kasuan, Bizkaitarron aurrezkiekin, sortutako entitatea, aurrezki hoien destinoa ere soziala behar da izan, eta bertoko ekonomia sustapenerako bideratu beharra dago. Ekonomia sustapenerako, sustapen sozialerako, gizarte ekintza mantentzeko eta bertoko pertsonen beharrak asetzeko. Eta egin nahi dutena da justu kontrakoa. Kutxabank esku pribatu gutxi batzuen eskuetan laga, PNV eta PP-ren lagunen eskuetan laga, eta beraz kontrola privatizatu eta atrako edo lapurreta haundi bat egin. Guzti hau egiten ari dira gainera, gezurra erabiliz, eta hori ozen salatu nahi dugu, eta Euskal Herria Bildu bezala uste dugu beste hainbat eta hainbat eragile sozial eta sindikalek ere aleginak batu behar ditugula lapurreta haundi hau ekiditeko. Eta, bueno, ba, mezu hori gaur kalera ekarri dugun bezala, ba, esan bezala instituzio guztietara ere eramango dugu. Bai, esaten nuen, Bizkaiko Batzar Nagusietako Euskal Herria Bildu taldetik ezinbestekoa ikusten dugula instituzio hau, instituzio honek kontrako jarrera azaltzea Kutxabanken privatizazioaren aurrean. Ez dezaguna ahaztu, Kutxabanken akziodun nagusia BBK dela, beraz, Bizkaitar guztion aurrezki kutxa dela. Eta gainera momentu honetan, enpresa txiki eta ertainaren txat ezinbestekoa denean kreditua izatea eta egun bizi dugun egoera sozioekonomikoaren aurrean ezinbestekoa denean gizarte ekintzan inbertsio handiak egitea, Kutxabanken privatizazioak izugarrizko galera ekarriko luke Bizkaiko gizartearen txat. Eta gure ustez Bizkaiko Foru Aldundia derrigortuta dagoen bezala Bizkaitar guztion interesaren alde lan egitera, ere bai derrigortua dago Kutxabanken privatizazioaren kontra aritzera. Horregatik guztiagatik Bizkaiko Batzar Nagusietan bi ekimen erregistratu ditugu, arauzbesteko proposame bat eta ahoz erantzuteko galdera bat, Jose Luis Bilbauk argi eta zuzenki esan dezan Kutxabanken privatizazioaren alde edo kontra dagoen, eta horrela bada zer neurri hartuko dituen Kutxabanken privatizazioa ekiditzeko. Momentu honetan ez dago erdibideko aukerarik, edo Kutxabanken privatizazioaren alde agertzen da, eta horrek ekarriko lukeen galeraren alde, edo bestalde Kutxabank sozial eta publiko baten alde aritzen da. Ez dago beste aukerarik.